Hor goaz hurrengo gai batekin. Gai honetan, erliebea eta kontinenteak zer diren edo inguru horretan kontatuko ditugu gauzak. Nahiko teorikoa da, adi egon kontatzen ditugun gauzak ikasteko, gero jolastu egingo duzuelako, hemen duzuen, flip, quiz deitzen den jolasarekin. Beraz, aurrera goaz. Lehen gauza, zer da lurrazala? Esan dugu askotan, lurrazala da lurraren goreneko geruza. Hau da, lurrak daukan goiko parteko geruza. Zerk osatzen du lurrazala? Zerk osatzen du? Zer ez dago osatuta? Ditu alde batetik kontinenteen ondoek eta beste aldetik ozeanoen ondoek. Kontinenteen ondoek izango lirateke kontinentean zapaltzen dugun lurra hortik bera dagoen geruza bat, zati bat, eta ozeanoen ondoek, izango zen, uretara sartzen bagara, ozeanoetan sartzen bagara, eta momenturen baten ondoa jotzen dugu, hor azpian dagoen lurra ere neurri batean eta geruza batean. Ze neurria dauka lurrazalak? Hemen behan begiratzen baduzue, hor daukazue. 0-tik 70 kilometro eduki dezake, bai? 70 kilometro batez ere kontinente azpian eta ozeano azpian gutxiago, baina esan aldugu gehien, gutxi gora bera, 70 kilometro sakonera eduki alduela lur azalak. Zein zati hartzen du litosfera geruzak? Ikusten duzuen ez berez esaten ari gara ja, litosfera geruza bat dela. Eta hemen ikusten badugu, litosferak hartzen du bi zati, alde batetik lurrazalaren zati bat, zati osoa, lurrazala bera, eta goi-mantuaren baina zatitxu bat. Bai? Edo beste modu batez, hemen idatzita dugun bezala, litosfera geruza bat da, eta hartzen du lurrazalaren zati bat, eta goi-mantuaren beste zati bat. Gero agertuko da berriro hitza, berez badakigu zer den litosfera. Geruza, goialdeko geruza. Lurrazala eta goi-mantuaren parte bat hartzen duena. Aurrera. Oso erraza, zer da erliebea? Badakizue, soberan. Bi definizio bezala emango ditut. Lurrazaleko gora beheren multzoa, hau da, lurrazalak dituen gora berak aldaketak, horren multzoa da erliebea, edo hemen behan dugun bezala, lurrazalak dituen formen multzoa. Badakizue lurrazala ez dela beti berdina, modu asko eta forma asko hartzen du, multzo guzti horien formena deitzen dugu erliebea. Zer dira plaka tektonikoak? Begira, plaka tektonikoak litosfera zatiak dira. Hemen ipini dugun moduan, litosfera zatiak. Lehen ikusi duzu ez zen litosfera, ez da? Geruza bat zen, geruza horren zatiak dira. Zati hauek mobitu egiten dira. Baina apurtu ez dira egiten. Bere barne struktura aguantatzen du apurtu barik. Hemen ditugu, mapa honetan agertzen dira guztiak. Uste dut 28 plaka direla. Hau da, pudule bat bezala, imaginatu pudule bat, eta piezaz pieza montatzen joan behar zarete.